Kaixo, ariketa honetan ematen digute dauzkagula bi leiar konvergente eta lehenengoaren ezkerraldean 15 zentimetrotara daukagula objektu bat. Bi lente konvergente hauek berdinak dira eta haien distantzia fokala 10 zentimetrokoa da. Konvergenteak direnez, esan nahi du F' positibo dela eta F berdin minus 10. Vale? Hemen daukagu danaia ebatzita, baina jungo gara pausoz pauso dana ebazte. Leiarren ekuazioa kontuan hartuta, era garatua nolakoa litzateke bat ken n', bider bat zati R bat hau litzateke lehendabiziko gainazal zirkularraren erradioa, ken bat zati R2 bigarren gainazalaren erradioa, berdin bat zati S, distantzia hau, zentro optikotik, ken bat zati S', S' litzateke irudi distantzia, berdin bat zati F eta berdin minus bat zati F'. Ariketa honetan, S eta F ezagutzen dugunez, edo S eta F' ezagutzen dugunez, ordezkatzen dugu. Bat zati minus 15 zentimetro, gogoratu leiarretik ezkerralderantz dagoen edozein puntu distantzia negatibo batetara dagoela, beraz minus 15 zentimetro, ken bat zati S bat prima, nola bait, bi leiar dauzkagunez, lehendabiziko objektuaren irudia egongo da S bat prima distantziara, vale? Berdin minus bat zati 10 zentimetro. Hortatik, ateratzen duguna da X' edo S bat prima, berdin 30 zentimetro dela. 30 zentimetro zenbati positiboa denez, esan nahi du irudia erreala dela. Bere tamaina jakiteko albopo handipena aplikatzen dugu, dela ML berdin I' zati I, berdin Ixa' zati Ixa, edo S' zati S. Hemen nahazten ditu pixkabak biak zeren, segun eta nola hartzen deten, baina pentsatu S dela objektu distantzia eta S' irudi distantzia. Eta gauza bera, Ixa' irudi distantzia litzateke eta Ixa objektu distantzia. Beraz, Ixa' 30 zati Ixa dela minus 15 zentimetro, ematen du minus 2. Minus honek, esaten duena da alderantzizko irudia lortu degula, eta zenbakia bi aldiz handiagoa dela gure irudia. Beraz, izango genuke olako irudia. Orain aplikatzen dugu bigarren leiarra, beraz, lehenengoaren irudia baldin badago 30 zentimetrotara eta bi leiarren arteko distantzia 40 zentimetroka baldin bada, horrek esan nahi du bigarren leiarretik ezkerraldean 10 zentimetrotara dagoela, beraz, minus 10. Eta bere tamaina litzateke minus 2 zentimetro, buruz bera. Berriz ere, leiarren ekuazioa aplikatzen dugu, S2 ezagutzen dugu, eta F edo F' biak ere ezagunak dira, eta daukaguna da posizioa dela minus 10 zentimetro. Fijatzen baldin bazarete, minus 10 zentimetro da fokua, eta dakigun bezala fokuan kokatzen den objektuaren irudia infinitoan osatzen da. Eta matematikoki ere gauza bera ikusten dugu. Bat zati minus 10 zentimetro da ken zerbait da berdin minus bat zati 10 zentimetro. Eta horrek esan nahi du bat zati S' bi izango dela 0, eta ondorioz S' bi egongo dela infinitoan, hau da, ez dago irudirik. Bale, orduan, olako ariketetan lehendabizi daukagu gure irudia tamaina batekin, aplikatzen diogu lehendabiziko leiarra, lortzen dugu irudia, eta irudia hau izango da bigarren leiarraren objektua, eta bere irudia lortu behar dugu. Adibide honetan, gertatzen dena da, lehenengo irudia kokatzen dela bigarren leiarraren fokuan, eta ondorioz ez dago irudirik, zeren izpi hauek elkartzen dira infinitoan. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Beste bat arte.